Kaixo kazetaguneko lagunak, ongi etorri bideo tutorial berri batera. Uda bueltan eta bidaiatzea gustoko duen horietakoa bazara, gera zaitez gaurko bideoa zuretzakoa. Gaur Google Flight aplikazioaren inguruan arituko gara. Googleen aplikazio bat da hegaldiak arakatzen dituena. Horri aldera sartuko gara eta horretarako irubebikoitz.google.com/flight jarriko dugu. Googleen aplikazio guztiak bezala oso erraza da erabiltzeko. Horri hau agertuko zaigu gure hegaldia bilatzen hasteko. Lehenik eta behin, joan etorriko aukera aukeratuko dugu taula honetan. Horixe da normalean aukeratzen duguna bidaiatzerakoan. Pertsona batentzako hegaldia bilatzen dut eta turista klasean izango da. Turista premium, business edo lehen mailako aukerak ere badauzkau. Bidaian nondik hasi nahi dugun aukeratuko dugu, adibidez Madrid eta helmuga Londres jarriko dut, eta azkenik datak. Londresen zenbat egun egongo garen baldin badakigu, hemen behean zehaztu dezakegu, eta horrela egun bakoitzeko presiorik zehatzenak agertuko zaizkigu. Datak aukeratu eta bila hasiko gara. Hegaldien zerrenda bat agertuko zaigu. Hemen goian agertzen zaizkigun aukerekin gehiago iragazi dezakegu. Adibidez, joaneko hegaldia arratsaldeko 5:00 aurrera ateratzea nahi dudala jarriko dut. Prezio aldaketen berri izan nahi badugu botoi hau markatuko dugu, eta horrela abisuak jasoko ditugu prezioa aldatu baldin bada. Daten eta prezioen taula bat ere badaukagu, bidaiatzeko egunik merkeenak noiz diren ikusteko edota prezioen eboluzioa ikusteko grafiko bat ere bai. Hemen daukagu hegaldi bakoitzaren informazioa, eta gehien komeni zaiguna aukeratuko dugu. Lehenik joanekoa aukeratuko dugu eta behin aukeratuta daukagunean itzulerako hegaldiak agertuko zaizkigu, eta gauza bera egingo dugu, prezioak konparatu eta komeni zaiguna aukeratu. Gogoratu Googleek hegaldiak arakatzeko lana baino ez duela egiten, ezin dugula erosketa Googleetik zuzenean egin, horretarako orrialde ofizialetara joan behar dugula. Hemen behean orrialde eta prezio ezberdinak gomendatuko dizkigu. Komeni zaiguna aukeratu eta orri ofizialera birbideratuko gaitu. Hegaldia erosten jarraitzeko. Orri horretan gauza batzuk aldatu ahal izango ditu, hala nola eskuko ekipajeen informazioa edo fakturatutako maletena. Aukeratutako hegaldiaren ordutegiak eta prezioa apuntatzea gomendatzen dizuet. Batzuetan orri ofizialean berriro aukeratu behar izaten baitugu. Orain hegaldi konbinatua probatuko dugu. Baliteke bidaia berean hiri ezberdinak bisitatu nahi izatea. Tarako hegaldi konbinatua botatuko dugu pertsona batentzat eta turista klasean. Orain aukeratzeko bi hegaldi agertzen zaizkigu, baina gehiago gehitu ditzazkegula ikusten dugu. Nire hegaldia Madrildik Erromara doala jarriko dut, eta gero Erromatik Parisera joan nahi dudala. Hirugarren hegaldia gehituko dugu Madrilera itzultzeko. Datetarako hegaldi bakoitzaren eguna ere gehituko dugu. Erromara ekainaren 6an joango naiz, 3 egun egongo naiz, eta 9an Parisera joango naiz 12an Madrilera itzultzeko. Bilatu sakatu eta Googleek konbinazio guztiak arakatuko dizkigu. 3 hegaldi ditugunez hegaldi bakoitza aukeratzen joango gara, eta ondoren jarraitu aukeratuko dugu hegaldi bakoitza erosten hasteko. Nora bidaiatuko duzu berdin zaien horietakoa zara? Horretarako, bidaia nondik hasiko dugun jarriko dugu, adibidez Bartzelona, eta helmugaren atala utzik utziko dugu. Data jarri eta esploratu sakatuko dugu. Mapa bat agertuko zaigu, hainbat helmugatako prezioak ikusteko, eta gehien gustatzen zaiguna aukeratzeko. Hau da guztia gaurkoz, udako oporrak antolatzen has zaitezke. Gustatu bazaizu, ez ahaztu gustoko dut ematea eta gure kanalean arpidetzea. Hurrengora arte.